Etorri gara materia batzuen propietate bereziak ikusteko. Propietate berezia gogortasuna da. Hau da, ez da lapurtzen gogorra da. Propietate berezia elastikotasuna da. Hau da, luzatzen duzunean eta indarra gutxiagotzen duzunean hasierako formara itzultzen da. Plastilinak duen propietate berezia plastikotasuna da. Hau da, luzatzen baduzu ez da bere hasierako formara bueltatuko. Propietate berezia biskositatea da. Nekez isurtzen da. Likidoen propietate berezia fluidotasuna da, arin isuritzen dela. Zeran, etorri honen zagoen. Behiaren propietate berezi bat hauskortasuna da, erraz apurtzen dela. Behiaren beste propietate berezi bat gogortasuna da. Propietate berezia erregaitasuna da, papelarena adibidez. Bota ona. Eta beste materia batzuen propietate berezia erregaitza da. Ikusten duzuenez ez tarretzen. Duen propietate berezia tenazitatea da, maioanena adibidez. Ez zarez apurtzen, tenazitatea propietate berezia da. Propietate berezia zaplagarritasuna da. Ikusten zaplamea segida dagoelako. Ondo? Aurkako propietate berezia harikortasuna da. Adibidez kablea hariez osatuta dago. Azkenengo propietate berezia iraunkortasuna da. Kutsari ur berotan sartuko dugu eta gero ikutuko dugu. Itxi hor, itxi. Zeran egondako jarea? Hotz. Da orain, itxiko dugu denporatxo bat pasatzen, eta ia zer gertatzen den. Orain koiara ikutuko dugu, eta bero dagoenez ura eroalea da.